Arrazkin. Eta guazeneko aktoreak gara. Bat, bi, hiru, lau! Kalera irten gara, erabiliz euskara, sartu dadin algara, gure bihotzetara. Oroitzapenen garbiketa. Netzako izan da kriston esperientzia, oso aberasgarria, eta iruditu zait pasada bat proiektu honen parte izatea. Ez da, gaina udazai izan da, COVID dela eta ez da erraza izan gauzek egitea, adibidez, aurrezten aldia bertan bera gatu zen, beraz nik uste nahiko ondo atea dela. Bueno, nik uste goazen beti saiatzen dela, pixkat gizartean edo tratatzen ez dian gaiak edo alboratzen dienak pixkat naturalizatzen edo normalizatzen, eta aurtengo denboraldian daukegu pertsonai berri bat Garazi adin txikiko zentro batetik datorrena, eta hori nola onartzen dugun lasai askoan, eta nik uste hori politia dela ikustea nolakoa den, eta baita ere, adibidez nire pertsonaiak Enarak bizi duela harreman toxiko bat, eta horretaz jabetzea eta horri nola ematen dion buelta, eta azkenean bere ongizatea nola lehen esten duen ikustea, nahi gustatu zait asko. Adibidez, ni dauket harreman bat Zurinekin, Enara eta Zuri elkarrekin jartzen dira, eta me pila batek esan diate zeharreman politia, eske olako zerbait nik bizitza izango litzake pasada bat, ez dakize, da gozada bat. Ikusi dutela telebistan zerbait, osasuntxua dena eta maitasun puru bat dena, eta nik uste iristen dela. Besarkadak eta musuak debekatuta dauden urte arra honetan, beraz, haiekin egotea, ikustea, momentu batez, ikira musukoarekin, polita izan da. Haien berotasuna asko transmititu digut eta polita izan da. Erratzarekin arroseko eraldian, nire sekretuetako oparituko dizukau. Ez da zer gertatzen ez omen da ez eraldatzen, baina mundua ere. Nei adibidez pixkat pena mandit, zuk esan dezuna ez, egoera honekin, COVID-an egoerakin, ezin izan deula gertutasun hori auki umekin. Eta behin honiz pasa izan duzait, igual parke batetik pasa, eta ikusi igual umeak goazeneko kamisetakin, eta niola behai behidako, Enara, eta ez dize bere izan hori, pena da hori, ez tokizulako tratu hori nahiko zenuken auki, ze azkenen umentzako ega zerbait itxen. Eta horrez ere, haien feedbacka izatea, ze gero hemen esaten digutela, nik ez nahi noen lukeen joatea pasakabitik, ze ondo geratu dela, no seke, eta polita da. Zortzi puntu zero egongo da, ez dakigu haindik norekin. Ez da ze gai jorratuko dien, ze historiak, beraz, egon egongo da, ez dakigu nola. Ikusten gaitu zuen gaztetxo guztiei, mila musu eta gurasoi ere bai. Hora dira austrialero telebistari pega ginda, gure ikusten, beraz, mila esker, zui esker gaude hemen. Hori da. Eta hori plazer bat dela ostiralero zuen etxetan egotea, eskerrik asko, eta jarraitu euskaraz hitz egiten, dantzatzen, abesten eta bizitzaz disfrutatzen. Agur!